Basurtuko ospitaleak 117 urte bete ditu hilabete honetan. Berritze eta edatze lanak egiten ari dira bertan azken hilabeteotan, eta gaur kaputxinoen aparkalekuaren ondoan dagoen harrizko hormara hurbildu gara. Izan ere, horma horretan badira zinez gauza harrigarriak. Ostadarra izango balitz bezala eta zenbakiz beterik. Es bastante llamativo esto. Horrela topatu dute harrizko horma oinezkoek. Ikusi genuen hasi ziela numeratzen dana eta kuriositatea eman askoren plan segatxik izango zen. Zergatik edota zertarako hori da askoren galdera. Imagino que será por las obras, ¿no? Que van a hacer aquí. Kanpo kontsulten eraikin berria eraikiko da lurzati horretan eta beraz beharrezkoa da oraingoz bertatik kentzea. Eta ingo dana da sailkatu, desmontatu harrizarri, gorde eta gero eraikin berria sortzen denean beko solairuan berriro birmontatuko da. Azken egunotan banan sailkatu dituzte harriak. Spray pinturarekin egin dute langileek prozesu luzea, baina berean entretenigarria izan dela esan digute. Lehenik eta behin, horma 10 harriko blokeetan banandu zuten kolore desberdinak erabiliz eta ondoren harriz-harri zenbakiak jartzen hasi ziren. Behetik gora eta eskumatik ezkerrera dena ondoren berrera ikitzea erraztu ahal izateko. Ondare historikoaren parte delako gorde eta babestuko da eta asmoa berrera ikitzea da. Ondarea mantentzea beti ezin hobea da. Que así por lo menos se guarda la esencia, ¿no? De la historia. Desmontatze lanak aste honetan hastekoak dira.